Lehenengo puntu da, iraileko plenokoak die. Aprobetan da. Bai. Lehenengo puntua aprobeta. Bigarren puntue, cuenta de decretos de alcaldía, galderari. No? Bai. Bueno, badau, que caduca la licencia de obra batena. Hori zelan da? Osa, automatiko itzen da, edo non horre keja da, edo... Ez, pasetan danien bie caduque itzen da, para caducar, también tiene que declarar la caducidad. Eta oneriz según Jaco, y vamos a declarar la caducidad porque quieren retomar y tienen que pedir una nueva. Vale. O sea, de oficio izen da. Vale. Vale. Gero, rekurso bat egon da, usto dizela, horrek etxe gurera bezenaken aginako terrenon. Eta gero gau, hau rekurso erain konstruktora da, uste dut. Hori da aginako. Dekretue euskerazko bertzinioa, osea, nik uste dagoela erramita automatiko baten azein jen. Bai. Osea, desastre. Bai. Errepasen gira, osea, gauz perbak ez tekida zentzurik, esaldizek ez tekida zentzurik, eko, osea, holan ezin da publika, Hau dekretu... Bueno, ekidalide, osea, hori bidaliko jaken, imagino. Ze zenbaki da? Hori etxen dugu, traduzio etxen duzu, enpresa batek, Makinean, ez da bera pasatzen. Pagaten bago servizuz horretu etxin? Bai, horretzen da. Ez paga. Ze zenbaki da? Ez benetan, osea, ezke da sartzie Eusko Jaurlaritzak eta dekoz traduktore neurona da horrek automatikamente, txutzaile neurona, hor sartzie da, hori gero repasen dira. Eta indagena da sartu eta ez repasa. Ze zenbaki da? Joder, txarra. Luziena dana, ez daite, horri edo zenbakikoz. Eta mailu, bai, bai. Eta ja aprobetxaten, gero jorratuko dana, Igerriko normatibide, euskarazko berzinioa, osea, ez teko non dipatu. Normalien, etxen danien hori, publikatatzen danien hori repasatzen da. Ez que... Guk aprobateko repasetago bida. Zan ez da... Osea, nik ezin dut, bai esku emon, zozeri etzaten aulertzen. Errepasetan dana da definitiboa, ze niruten bada komisionera plenora, gero aldaketak eitzen badire eta ire bi bertxinoatan. Bai, plenoan onartzen bada hau, hau da onartzen bada. Ez, ondino plenora da aprobazion provisional, boletinen bakarrik anuntzizo bat publiketan da, eta behin pasetan danien exposición pública, y no hay aportaciones, ahí ya behin betiko bertxinoa eitzen da ofiziala eta publik eitzen da boletinen. Nik bentsaten dut... Osa, justo boletinera jun baina gine hau da, eitzen danien bertxino definitiboa. Ze, aurretik, como puede haber cambios, delegaciones, aportaciones, para andar cambiando las dos. Exposición pública, suele egiten da. Exposición pública, bakere da anuntzizo bat. Osa, plenoan ez da publiketan ordenantzie como tal. Baina guk, nik esan egiten da. Guk onartzeko normatiba bat. Ja, hemen dinosu. Hemen, ulerterra zeizen behar da. Osa, lehenoko bigarren horri zeuzto dara. Igerriaren barne araubidea kutsatzea. Baina, ja zauz dekretuetan. Esan dute hori, gero igerrian adibidez, emakidak ematea. Legokioken beste edozein eginkizun jabe titularra dela eta erakunde publikoa dela kontutan hartutan hori dagokion, udalerriaren barruan jarduera, oza, hau errepasen dira. Eta gehiago enpresa batek itzen bazku, hau... Bueno, pues aunque sea mucho más trabajo, birkizago badabe, hola ninko egin. Oza, enpresiek eitzien da hori. Kobraritza badabe, eurekin bihar da. Baina etorri bida, fin. Baina, ezken, como repasoa da,
behin pasetan danien plaza alegazioan ez dakizen. Horregaitzik, ze bertsino definitiboak bat ukiteko ez elebizetan eitzeko aldaketan. Nik, ulertzen ez dan dokumento bat, nik ezin dut usatu. Nik neuke, gero esan aldugu, hemen zuk ulertu zen duen hau, baina benetan esan gure bana da beste hau, gero aldatu itxan bada, hori bertsinoe ona izan bida, hemen debatierten ona. Bueno, ulertuen gozuz, ezik erderaz beba dut, erderaz ulertuko duzu, baina, ez da pasatzen. Engo dune da, lehenengotaz, exigimos desde un inicio que esté todo correcto, aunque suponga más esfuerzo, más trabajo, y luego si hay que hacer algunas modificaciones, pues se modifica la puntuación esa modificación puntual y ya está. Sin más. Ez voltia, baina esan zunari galdera bat. Orduen, udaletxanetan zein da hizkuntz politikia? Prebalezioetan da erdarazko bertsino edo euskarazko da? Ez bizek. Hori dinot. Ez bada bai gauza bardina esaten zuk ez da zu. Ulertzen zu zer erdarazko dago. Ba, guztu esan, esan dozu, igual sartu dagoelako, igual erredaktata, igual ez dozule ulertuko. Esan da, aukera bat, zuke iketxoetan ez duten ulertzu, beste aukera bateko. Gote zan, hori gatza da ez ulertu azkenien, baina ez da se pasatzen, baina sí, ondo da. Engo dune da, hacemos ese esfuerzo, le exigimos a estos que nos traigan la traducción correcta inicialmente y luego lo que haya que modificar, se modifica y listo, no pasa nada. Hemos funcionado de esa manera durante años sin petín, yo bola, sin más, no le hemos dado más importancia. Baina, bueno, ondo da, bola, ningún bai. Bai, dekretu hori buruz dudaren bat gehiago. Bale, hirugarren puntue, ordenantza fiskalen eguneratzea, 2026 urterako, aldaketak izango ziren, komisiñora eru zirena, eta ontxe bai dokumentu berdina txikitu dugu. Eta, sin más, ez dagoen aldaketa gehiagorik, ez duzu ezer gehiago barririk. Bueno, gu bai IPC-na hori. Bai. Sartu dugu lehen komisioan sartu genuen 2,7, esan zana abuztukoe, baina... Bai, irailien IPC barri ze urten da, eta 3,3. Izen da, pues más actualizado. Hori nahiko ezberdin. Eta hori izen da aldaketa bakarra. Orduen, ordenantza fiskalen proposatu den eguneratzearen aldeko botoak. Bale, eta kontrako botoak. Bai, eta orduen 4 abstentzio. Bale. Gure dugu, sin más komentar, zer gaitzi abstentzioena, baloraten dugu aurton aurreko 2 urtien askopereta aurrera pausua dagoela, uste dugu sakon hau eta hobia dauzela engi ordenantzak, baina, eta horregaitzik voto de confianza moduen edo, ez dugu kontra hitzen, pentsaten dugu dauzela aspektu positibo, baina pentsaten dugu nino guk eskatzen genuen analizi sozioekonomiko horretan, nino beste aurrera pausua bat eman dela, eta horregaitzik gure abstentzioa. Sakon doleik da izan. Vale, laugarren puntue, zer? Hemen ordenantzatan F epigrafea, bide publikoko animalia biltzea, lehengo euskarazko adibidea jarraituz agertzen da hor, parentesi artean perroak, katuak. Bai. Bi aldiz edo agertzen da, zuzentzeko, agertzeko... FB eta uste dut bi aldiz agertzen. Gero txapurrak, uste dut bi aldiz irakurri dudala perroak, ez dakit igual...
Vale, eskerrik asko. Eta gero, bueno, sin más, aportazio moduan horrekoan be komentapen duen, bai, ez dakit hor mantentzea urtero apartado batzuk bakigunean hemen ez dauzela eta ez direla gongo, whiskeriak eta no sé qué, ez dakit zentzua daukan, sin más, Sekalean prezioa berdina dira, tabernak, kafetegiak, whiskeriak, pafak, ipinita tabernak eta tabernan bi aldiz jartzen du, karo, itxulpena da, baten da, apartado B erderaz da, bares, eta apartado E tabernaz. Orduen, euskarazko bertsioan dira, apartado B tabernak, apartado E tabernak. Osea, ez du ezberdintzen, itxulpena egiterako orduan, bai, bueno, ipintze, prezizioa berdina da, ipinita, kafetegia, tabernak eta antzerakoak edo, uste dut, tegitaz un montón de pibes, bai, bueno, sin más, aportazio ningún da. Ordenantzena listo, San Cristobaleko bilgunea eta Tamirazoko bidea lotzeko adarra egitzeko proiektu. Pleguak, administrazio baldintza giren plegua eta espedientiek generalien. Badakizue, teknikoa da proiektue como tal, ikusitze deko zuena, eta sin más, honetan puntue, itzen dana da aprobeu espediente hori, eta behin aprobeta dagoenien, atal alda lizitazioa. Orduen, laugarren puntuan aldeko botoak. Bai. Vale. Bosgarren puntue, udalilderrik ordenantzie, urko bilen esan duguena aparte, hori euskarazko bertsinoa, ondino ez doa inora bez, esan duten moduen, boletinera lehenengo anuntzizo bat bakarri doa, eta ekarpenak egin nahi dizuenak eskatu inbide udaletxien ordenantzi como tal, ze aprobazion inizial itzen danien, ez da publiketan ondino ordenantzi bakarrik egiten da anuntzizo bat, eta gero ja ez dagoenien ezebez, edo zozer dagoenien, ja behin betiko bertsinoa danien hor bai publiketan da boletinen. Orduen, eskerrik asko hori ikusitziarren eta aldatuko gu, hemen ondino udaletxien dugu bertsinoan, baina untxe anuntzizo hori publiketako boletinien horren aldeko botoak. Guk egiten, osatu baino egin gure erandun proposamen batein, baina dela 5 urte guk egin gendun hileta zibiek alautzeko proposamen bat, eta ikusitze, euskarazko faio honeketan proposatzen gendun atzeratzi ial bada, datorren hilera, boskaketa, eta gure hileta zibilen proposamena be debati duteko, eta alba da hemen be inkluiduteko. Eta horan, entzaten dugu proposamene oso bat joan aldala. Zuek handoz bat zauzien, izan osan, zeratu, euskarazko berzino betu, eta guk sartzie proposamena hileta zibilena. Eta akatsa zuzen, Eta akatsa euskarazko zuzen. bertsioan daude akatsa Hileta zibil aldira egin. Bai, gure gendun, guke, proposamen landu hau bat eitzen gendun, eta gure gendun, beste epiegrafe baten moduen edo apartado baten moduen, sakon hau sartzea normatiba honetan aprobetxatuz. Euskal hau justo hau momentu nire esatea be. Bai, hau dana, guk be euki gendun abizua, hau zauzia da gantzen, horreko komisio informatiboen, komentar gendun guk gure barnien be debatidu inbigu, eta, karo, azkenin, zuek igual harin hautik zauzia gantzen, baina ezka guretzat benetan hau da, 2 asteko, 3 asteko kontue, bi ergoguz. Hori ulertzen dut, sin más. Ze aukerak dauz, Lucia? Oina aldugu atzeratu, ez dago lan, noizko, bago plazurik badauka honek edo gure esan? Si va a salir cero esto. De cero, ¿no? No hay ni una urgencia. Lo único, la otra opción sería si aprobamos,
tendrían que, la opción que tendrían ellos sería las alegaciones, ¿no? Eso sería para ganar un mes. Hor boletinen dauen bitartien se puede hacer, hay cambios. Se pueden, y si hay alegaciones se lleva al siguiente pleno. Otra vez sería lo mismo. Bueno, no, en verdad, si lleváis al siguiente pleno la aprobación inicial, se pierde un mes. Si se lleva a se hacen en el periodo de alegaciones los cambios, se lleva al siguiente pleno ya la aprobación definitiva. Entonces se publicaría pues a final de noviembre. Esan nahi dugu, azkenen hau ez da izan urgentzizko zozer dagoela, urtietan ez da egon, eta pentsatzen dugu guretzako, egiz da, baina ez tozko momentorarik. Gu barnien behar ez da behatzeko eta justinako. Claro, o sea, en vez de hacer en el periodo de alegaciones del no hacemos ahora la aprobación inicial, ¿no? Ados da zauzien, guk eskatuko gano. Baineko guz, gero gainera... Gero bebai, eta ja igual aprobetxatuko, bai dauzko oso batzuk, pentsaten duguna, ez da dugu fijo, zu jakin oso biau. Hogeita bosgarren artikuluaren adibidez, 100 urteko epie sartzen da. Eta pentsaten dugu, konzesioetarako gehienezko epie legien arabera 75 urteko edala. Esan dozkoe, por el artículo 33 de la ley 2003. Osa, horrelako gauza batzuk bai pentsaten dugu zuzendu aldizela, bidaliko guz, e-mailetik, eta gure proposamena bai eta ziriena, eta pentsaten dugu oso agurten aldala. Berro bila udanantzat, bai, hortazen gurez. Orduen, maizen ganin geratzen da 5. puntue, guzturiko da lederrik ordenantzi ez da. Eta 6. punture paseko gara, guzturiko apoaren berrikuspena idazteko laguntza teknikoa emateko behin-betiko esleipena. Izan lehenengo oferta teknikoa zabaldu guztaien, oferta teknikoari emon jako puntuazio bat, kontratazio maizek emon dotxo puntuazio bat, eta behin puntuazio hori eukinde, zabaldu dire oferta ekonomikako sobriek. Eta horren arabera formula bat apliketan, urten dire puntu batzuk, eta puntu gehizan eukien deusen enpresie izen da Arruti Arkitektura deitutako bat. Orduen plenoan hemen emondiko jakon behin-betiko adjudikazio, behin-behineko esleipena, adjudikar provisionalmente, eta eurek dikie 10 eguneko epe bat presentetako dokumentazioa, garantia, etc. Eta gero, engo zan, urrengo plenoan, adjudikazion definitiva. Orduen, hemen bozkatuko dozuena da, behin-behineko adjudikazioa edo esleipena emotie Arruti Arkitekturari. Ze hori izen da, kontratazio maizek plenoari proposatzen dutxon emaitza, lizitazioetako emaitza. Orduen, Arruti Arkitekturari behin-behineko adjudikazioa emotieren boto alde. Orduen, hemendik horrela ikiz 10 egun presentetako derrigorrezko dokumentazioa, dokumentuek, seguru bat, garantia bat, eta legiek eskatzen duzen beste gauza batzu. Zazpigarren puntue, dekogu azaroko 25ko adierazpena, emakumeen aurkako indarkeria desarrazteko, nazioarteko eguna dela eta lehiduko dut gugatzuen hartan agartzeko, ze hori ez da debati, Orduen, lehiduko dut eta gero koskatuko duzue, bai? Azaroko 25ko adierazpena, emakumeen aurkako indarkeria desarrazteko, nazioarteko eguna dela eta. Indarkeria matxista ezabatzeko nazioarteko eguna dela eta gogora ekarri nahi dugu indarkeria matxistak beldurrezko eta lotsasko ingurunea sortzen duela.
Indarkeria jasatzen dutenak bakartzeko eta isilarazteko joera du, eta biktimagileen zigorgabetasun sentsazioa areagotzen du. Izan ere, sarerik ez izateagatik eta komunitatean sustraituta ez egoteagatik, egoera horiek areagotu egiten dira isolatuago egon daitezkeen emakumeen artean. Besteak beste, adineko emakumeak, landa ingurune sakabanatuetan daudenak, desgaitasuna dutenak, emakume atzerritarrak eta bestelako baldintza bereizleak dituztenak. Komunitateak beste pertsona batzuekin konektatzen gaitu, eta babes lotura garatzea eta narratiba komunak sortzea ahalbidetzen du. Horregatik, komunitateak emakumeen aurkako indarkeria matxista prebenitzen lagun dezake, eta berdintasunean oinarritutako harreman inguruneak sortu, diskriminazioaren eta indarkeriaren adierazpenek tokirik izan gabe. Auzokide lagun edo kuadrilen arteko harreman estuak goiz ohartaraz dezake indarkeria egoera gertatzen ari dela. Komunitate feministak hurbiltasunetik eta sororitatetik indarkeria jasatzen ari diren emakumeak gorputzez babes ditzake, baita enpatia adierazi eta gertuko bidelaguntza ere eskaini. Halaber, jasandako indarkeria matxistari aurre egiten eta onera etortzen lagun dezake, eta egoera horietan bere erritmoak eta erabakiak errespetatu ditzake. Tokiko komunitateak biktimen erreparazioa babes dezake. Horretarako eragindako kaltea aitortu eta indarkeria matxista salatu dezake, eta publikoki biktimarekiko eta haren ingurukoekiko elkartasuna eta gaitzespena adierazi. Udalok erantzukizun zuzena dugu, komunitateak sustatzeko, non auzotarrak, taldeak eta kuadrilak indarkeria matxistaren aurrean erne egongo diren, eta indarkeria matxista pairatzen dutenak hartu, integratu eta babestuko duten bizitza komunitarioa bultzatzeko. Era berean, emakumeen aurkako indarkeria matxistaren biktimentzako komunitate erreparatzaileak sustatzeko erantzukizuna dugu. Horregatik, Buisturiko udalak honako jarduera hauek garatzeko konpromisoa hartu du. Lehenengo, hurbiltasun sare lokalak indartzea, topaguneak, komunitate jarduerak eta tokiko elkarteen bizitasuna zaindu, pertsona guztiak eta bereziki emakume eta neskarik zaurgarrienak konektatzeko. Bigarrena, kanpotik iristen diren pertsonentzako harrera eta integrazio programak garatzea, tokiko komunitatearekin lotzea ahalbidetzeko, bereziki emakume eta neskengan arreta jarriz. Hirugarrena, hezkuntza, osasun kultura eta aisialdi inguruneetan laguntza sareak sustatzea, zerbitzu publikoak taldeekin, elkartekin eta berdintasunaren eta indarkeria matxistaren aurkako borrokaren esparruan elkarri laguntzeko ekimenekin konektatzeko. Laugarrena, sentsibilizazio eta kontzientziazio kanpainak garatzea, emakumeen aurkako indarkeria matxista utxaltzen edo legitimatzen duten diskurtsoak eta jarrerak desaktibatzeko, bereziki konplizitate matxisten inguruetan. Bosgarrena, indarkeria matxistako kasuen aurrean herritarren mobilizazioa sustatzea, indarkeria gaitzesteko eta biktimekiko elkartasuna adierazteko. Seigarrena, kanpaina eta kuadrilekin aliantzak garatzea, sexuen arteko harreman osasungarri eta bidezko kodeak sortzeko, dibertsitate osoan, kode matxistak eta misoginok hausteko. Eta zazpigarrena, tokiko emakumeen mugimenduei eta mugimendu feministari laguntzea eta haiekin koordinatzea, indarkeria matxistaren biktima diren emakumeak haien borrokan babesa emateko jarduerak garatzeko. Adierazpen horren aldeko botoak. Vale. Listo. Zozer badeko zuen galdetzeko, komentariako. Foru Aldunditik ondozkue proposamen bat. Eta da, es una campaña piloto para reducir el riesgo de incendios en hogares vulnerables. Y están participando conjuntamente la Mancomunidad de Servicios Sociales, la Cruz Roja y la Diputación. Inicialmente lo que tienen pensado es colocar los dispositivos en las familias o en las casas donde tienen prestación económica por cuidados del entorno familiar, cuando hay un familiar que cuida a otro familiar y cuando se está prestando ayuda a domicilio. Eso se va a encargar la Diputación, de comprar los dispositivos y colocarlos. Pero luego, aparte de eso, lo que nos han propuesto es a los municipios de la comarca de Busturialdea es que a las personas que tengan a partir de 75 años
Diputación compra los dispositivos, pero el ayuntamiento los paga y los coloca. Eso aparte de lo que he comentado, o sea, Diputación, Cruz Roja y Mancomunidad de Servicios Sociales a los más vulnerables, y luego personas mayores de 75 años que vivan solas, todos los municipios que estén dispuestos a colaborar, pues que eso iría a cuenta de los ayuntamientos. Entonces, en el caso de Busturia... Aunque vivan más de uno de 75 años. No, solas. Personas solas. Inicialmente solas, sí, inicialmente solas. Luego lo que nos han comentado es que esto es como una experiencia piloto para ver qué tal funciona, y si ven que da buenos resultados o funciona bien, ya se iría añadiendo, iría bajando a 65, 60, o que no vivan solas, o ya... Porque parece que desde el gobierno vasco se tiene la intención de obligar a que en todas las viviendas haya un dispositivo de seguridad contra incendios. Parece, pero claro, eso irá para largo. Entonces, mientras tanto, quieren probar. Y la comarca en la que han empezado a poner estos, van a empezar a ponerse aquí en Busturialdea. Y eso, si ven que funciona bien y da buenos resultados, pues esto se irán a otras comarcas, y aquí se irá ampliando el número de viviendas. Y en Busturia, inicialmente los que se van a colocar por parte de Diputación son a 37 personas que tienen el cuidado del entorno familiar, y 8 personas que... 8 personas, ¿no? Sí, 8 personas las que tienen el cuidado a domicilio. Y luego las que a partir de 75 años de edad que viven solas serían 48 personas. Nos tendríamos que hacer cargo de 48 personas. Pero seguramente de esas 48 personas, algunas ya están, tienen alguna ayuda o a domicilio o de algún familiar, seguramente. O sea que al final son 48 las personas que viven solas mayores de 65, pero seguramente serán menos. Pues eso es lo que nos han propuesto. Y esto es lo que he comentado. Y todo esto es, como la idea es que desde el gobierno vasco se pretende que haya una obligatoriedad de colocar detectores en todas las viviendas. Y hasta que ocurra eso, pues esto es lo que nos han propuesto. Y nos ha parecido algo interesante y me gustaría que participar. Eta ondo badue, eurrera, eta hori, sin más. Segurtasune leku guztietan dugu. Dani mire. Antza honek Alemanian esan duzue kasu bat, hasi dizenetik imitzen, que había 340 y algo muertes al año por incendios, y se ha rebajado a 250 o así. O sea, un 35%, de un 30-35% se ha reducido desde que se han puesto estos Zerbait betiko detektorako rekoteletan eta dauzuna. Bai. Oso erresa dela, imitsie, erresa dela. Inicialmente en estas casas van a poner las cuidadoras, y luego pues nosotros, pues el ayuntamiento, los operarios, erresa dela imitsie. Eta presioak eta... Presioak oinustozko esan, baina askoz merki hau, Foru Aldundiak kontratu marko batengo dau, eta claro, zu basoz erosten askoz garesti hau egiz. Oztozko esan, baina askoz... Hombre, volumen gehiagoa dauzen, merketu gehiago. Zemat eta udaletxe gehiago sartu pilot horretan? Oin amabostado batxak baten, Sanastien batxak baten esan dozkuen, atxo bota oskue hau idatzize, esan ez nik esan txatien bidaltzeko ez ez Busturien zelan gauzen, zeiren egoerie, eta atxo bota hozti hau, eta hau jakin ezkero, bizar gehitxungo txatie berriro, ia zer presizio dozerteko hien, y en base a eso nos adherimos a la iniciativa y ponemos en marcha. Hori zuek irakitzeko. Eta gero, ez aztuteko... Igual horretik ez desango bize igual gentiri se badakigu nortxo dizen, no? Por el padrono badakigu nortxo dizen. Eso se encarga... Baina bestieri. Danari? Zer? 75 urtetik aurreko ere dinoz. Hori kantibotako danari, ez va avisar a todos, Alguien dice que no quiere. Hombre, que una inversión y luego la gente te dice que no quiere. No. Primero hay un procedimiento en el que primero se informa a todos, si ellos dan el visto bueno, iríamos a sus casas y o sea, mañana les digo compra 40 y... O sea,
Pero yo lo que les voy a decir es para no saber qué precio tienen, mañana les voy a decir que nos interesa, a nosotros como municipio, y luego ellos mirarán de esos 48 quiénes no hace falta, porque algunos ya estarán, ya la Diputación lo va a colocar, y luego ahí se empezará, una vez que los adheramos, pues se mandarán cartas, se les informará a los vecinos, y el que diga que no, pues oye, no le vamos a obligar, o sea, si están de acuerdo, pues genial, vamos, le colocamos y listo. Eso es. Y luego, pues eso, pues que no os olvidéis que el martes que viene tenemos el documental. 6 erdiz eta mintzen dugu. 6 erdizetan fotokol, Mintzen dugu konfirma zinuek, bai ez da benak, telefona bat ez dago, bai ez da pudia. Baina guri konfirmata duzu Hori da, nik ez ameke dago konfirma deitu neuzen dira. eta invitazio nortaz dizen zen nuen, Guk ameke konfirmata gauz, bale? Bai hori, zeitzen Yo estoy pensando buena aldatu no dut ordenantza fiskalien, bale? Ze apartau bat bares eta beste apartau bat tabernas. Eta ekie preciso bardine. Orduen jarriko, voy a borrar el último epígrafe, voy a poner suprimido eta voy a subir tabernas al de arriba, bares y tabernas. ¿Vale? perfecto. Eta euskaraz, como viene tabernas y tabernas, orduen solo pongo tabernas. Yo, como quieras, pero yo lo que haría es que nos envíen ya correcto todo y listo. Sí, no, pero esto en el Derderdera también, ¿eh? Ah, vale. Y es que en este no había problemas de euskera, solo lo de perroa, que ya lo he cambiado. Y lo que ha dicho de unificar bares y tabernas en un mismo epígrafe, para tener bares y tabernas. Lo que sí que dejo aparte es whiskerías y pubs, porque igual es otro tipo de local, ¿no? Que tienen el mismo precio, pero si un día, imagínate, abren en el tenis eso como pub y se quiere cobrar más, pues así solo cambias whiskerías de pubs, que no es lo mismo que un bar. El precio es el mismo. Sí, pero yo qué sé, si un día se quiere hacer una distinción de bares y pubs, que imagínate que abre alguien ahí, ¿no? Yo qué sé. Pero lo de bares y tabernas lo unifico, ¿vale? Sin más, pues eso. Que lo he cambiado. Sí, y luego pues eso, quería comentar que tampoco nos olvidemos que la semana siguiente tenemos lo de A Madrid. la Algunos vamos a Madrid. Eso, ahí Madrid. Da hori ya, no creo que te boleto guztiak eta... Vale, bueno, aurtegi, bueno, zu botako zu. Dana botako zute, la gente se ve, dana pasar la pilla, baina dana osea, que... Botako zute, tranquilo. Ona bizen joan, goizien, behatzetako gure behatzek eta marrien. Amabizen barkatu esteko gu komisiorik. Ez da, Ez, ahorita, claro. Ahí... Amaiz donde badeko guan eta malagoen gu goizien gatoz, beste batxe behar dugu gatoz, amaz, pixen, baina guarin hau. Ya veremos, Baina no botako zute, jetik eta no tranquile, no botako zute WhatsAppa eta... Ya veremos en la marcha cuándo hacer la próxima comisión, porque justo ese fin de semana estamos en Madrid. Pues El la viernes estamos siguiente... en Madrid también, convocatoria no podemos enviar. No sé, ya, 18... vamos mirando a ver qué temas hay. Sí, tema de hori, ze urteten dauen. Vale. Vamos sobre la marcha. Eta bada huegon zitzerzitako denak aitzeko Bai. protokola, guzturikoek bintzete, aierrek ez están. Sería bonito que estuviéramos todos para gustaría que hacemos el protocolo, ¿vale? Si podemos estar para las 6 y a ver, eso es media dicen, si podemos estar 20 y 20 o... Porque ahí van y todo el mundo a hacerse el protocolo, pero bueno, me dijo guzturikoek bintzete, denbori gaz egoteko eta zer eta bai edo gauzena, no beto, ¿vale? Vale. Ederto. Ederto. Nada,